Sebastian egor defensa lan hona indik, Horre zabalalde ditizio botea, baina alare eraman eta gero razkar. Hanketa juntzaio girujoi eta goiko sapaira juntzaio pelota. Hor Mikel Goñi berriz autografo firmatzen mutilgazte di. Etengabe, badu honek eskea. Sake luzea pasa. Sakea zabalera naita, eta Laskurainek ezin eraman. Laskue motxetzen bilak, Bai. Galdutako desente o bintza pelota Hiru pilota oso onak behintzat. errezak izan dizkiek eta saka eramateko hauen da. Galdutakoak asko direnik ez dugu esango, baina galdu dituenak oso garbiak izan dira, eta agindu... Ia behin ez. Honak bi eskugo freskok eta pelota ondo luzatzen di, baina gaur oso gutxitan luzatu dik. Erresto latza. Ogi eulate. Jaso eulatek. Hiru jok indartsu saietxetik. Oso ondo moldatu gaur aurreak gaindik eta sotaman oso ondo moldatu eulate. Ego pelota asko kentzera idek, Eraman, hiru jok, keinu, ez zen ona, keinu egiteko. Ezker bolea Ormabiak eraman hiru jok eulate. Honek ere Ormabikoa. Hiru joren bolea zabalera. Moztu Sebastianek eta Laskurainek ezin. Aukerak izan dituzte batzuek eta besteek. Baina askoz erraztago bukatzen ari da. Sebastian. Hau etzen erraza. Deja da egin du Laskurain ernez egoelako. Gero ezker bolea Ormabiak. Hau ezker bipa eta atzea berriten dik. Eulatek. Eulatek eraman, bolea zirujo zabalera. Sebastian ez du behartu eta honek bien tartera edarkin ustu du. Pilotariak atseden hartzen, iragarkietara goaz. Amabost eta 8 aurretik González eta Eulate. Hirujo urrundik. Eta hor Gonzálezek oraingo horri ezin izan dio behar bezala erantzen. Alduen lekutik ari da Hirujo. Aukera onnik batean eta bian sartzekorik nekez aurkitzen du. Horren honetan jo duen hau ere begira nondik joa izan den. Urrutitik egindako baino galdutakoa gehiago izan dek hau, González jarri eta baizion, da behantzat oso pelota hona hauen. Eta alaxe apuntatuta dago. Gonzálezek eginak 7 ditu, galduak 4.
Irujok eginak 4, galduak 2. Eta atzelariek Eulatek eginak 3 ditu, ezkerra irez bat, suertez bestea eta buruz gain pasatutako 3. Galdutako bakarra. Laskurainek egindakorik ez du, 3 pilota on galdu ditu. Irujo. Laskurainekin solasean. Luze, barruan eta eraman Eulatek. Laskurain. Ongi luzatu du. Irujo geztu asmatu. Olea luzea, ongi Sebastian. Gantxoa. Ezker bolea oso behetik, baina ongi irekia. Eulate. Ireki honek ere. Olea zongi Irujo. Eta Sebastianek gaizki oso gaizki jo du. Bizizi joan irikitzen hasi baita pelotoi. Altxatzea ez egin, jokaldi ditia jundek. 10 eta 15. Berdinketa bakarra izan da, 7. Joan dira, aurrez 6 eta 1, urdinak aurretik. Irikitzen, Gero 7, bai hor dejada nire ikusten. Gero 7 eta 12 eta 7 alde egin diete Gonzalezek eta Eulatek. 15 eta 8 grosiago azken 2 tantoak urdin. Argi, Eulate. Argi, eskatu eta gaina urruti jarri. Pelota asko kentzen. Laskurain. Ezkerra irea, ongi Sebastian. Oie pelota era bat arrimatu ziok, ezkerpat esartu ziok. Oie Eulate meritua ebadek. Hor, ezkerpat askotan bilatzen dulako. Eta Laskurainek ezin eraman. Amasei eta 10. Hor duzue. Hori Eulateren meritu ere bada bai.
Boleaz Irujo. Atzera Gonzalezek. Gantxoa, ez nahi bezalakoa, Eulate. Geitxi. Irujo atzera. Erki, no baina. Erki bildu du. Gaizto zia, baina ondo eraman daik. Atzera Irujo. Ez da gustura geratu pilotakarekin. Ezkertzearra. Txokoan Arro. Eulatek ederki irekitakoa. Pilotaria du Eulate, Bai, aparta. Irujo erasoan asko saiatzen. Gainean. Atzera, hemen dator Pello. Eta jaso. Irujo. Erki. Lan indako tantoa, kostatako tantoa, atzenen bikain bukatu Irujo. Juanek airez egin duen bigarrena denera, 5 ditu eginak. Bi galduak. Lareun eta 21 pilotaka da. 43 minutu partidak, 20 erdi jokoak. Eta zintzurra freskatu eta atxeden pixka bat hartzera jo dute pilotariek herriz ere. Lan ez oso kargatuta dabiltza aspaldion. Partida asko jokatzen, leku askotatik baitago eskea eta leku askotan eskatzen dituzte gaur jokatzen ari diren hauek esate baterako. Berriz ere kantxan dira lau pilotariak. Juan Martínez de Irujo. Lautardian jagia, azpitik gurutzatua. Eraman, Eulatek. Eta txokoa zaintzera biatu azkar. Ongi moldatu da Laskurain pilota gaizto horretan. Eta González ere bai. Defentsatik erasora azkar pasatzen dago. Eta tantoa berak. Irujo geztik asmoatu eskua juntzaiok. Eta oso kamanoz harrapaturen pelotaka keragarri jodik Gonzálezek. Oso bizia. Eta pasa, iaintzio asko behartu dik eta Laskurain egezi eman. Fresko zeok, González. Eta lan hona itxen haidek, kontu neukizko den boluzen geldi ondala oso lan hona itxen haidek. Nik ustek hor, zezarta eman dion. Irujo lanen da idek eta boteare hor 5 kuadro atea eta asko saiatzen nahi de, baina hor aurren gaur ez tek asmoatzen nahi. Ez tek asmoatzen, gehitxo asmoatzen nahi. Aukerak onak gutxi izan dizkik, gaur lasko atzen Eulate erreza eta asko zobeto jokatzen nahi baita, Laskurai baino. Hasieratik gainera, Laskurain ezin gozatuz, ezin jarriz eta
lehen biziko tantoetatik. Eta iruko langile, baino bukatutako tantok 3 bakarrik dizkik. Sakez bi, gero airez bi eta moztuta bat. Atzera Pellok. Erki berriz ere. Irujo. Gonzalezen eskerka da berriz ere. Ikaragarria. Eta oso ongi. Laskurain. Eulate. Dotore. Pilota asko sartzen ezker horman. Atzera Sebastianek. Larri barrun. Buruarekin ezetz dio Laskurenik, ezetz. Eutsi Pellok. Irujoren gantxoa zoragarria. Ez zen erraza, Sartu den tokian sartuta. Horrela markatzea benetan da zaila, baina ikustekoa izan da. Gaur gustatzen da izatak gaien zen Irujon jarrera, Hor boteatea, tantotan indun bezala Serio, langile. Eta geho, oaingo hau aparta izan dek. Gaur langile eta pelota ondo jokatzen aidek. Ondo jokatzen, saiatzen da jarrera onakin kantxan. Egunero ez dik asmatuko atzo azpeitian asmatu zuen beste. Hori egun inspiratuetako kontua izaten du, baina neure bat natorrek, Jarrera oso ona eta lanean zintzoari duk eta orain pixka bat gehiago asmatzen. Bi tanto egin dizkik, segidan. Nik beti izaten di pelota iluzeo González behare bai eta xala eta pelota iluze diena botea, askotan lauti eta lautarri eta boleaz da airez da saiatzitzuk launei laguntzeko eta asko zobea dek eta askoz min gehiago iteie botea aldi meinatea eta hor boskoadroa eta biru pelota jo. Be atzelari lagundu eta beak aukerak sortu. Lehen aurreko tanto Irujo gindun bezala. Hor lauti eta lautarri aire zibilizko egiten dek. Ondo jotare, tanto egitea bukatu kosta egiten dek. Eta buru askotan saldu. Atzera Laskurainek. Atzelari gutxi lagundu. Hori ere pilota kada bizia oso. Ireki Gonzálezek. Irujo. Antxoa, ongi. González. Defentsan asko ikasi dik, Sebastianek, Josean? Bai. Azken bizpeiru urte hauetan ez duk lehengoa, Ja, jokapenez eta eskuinez ere asko ikasi dik. Bere ahalari etekina ateratzen ikasi dik. Bai, golpe handikoa eta askotan erabaki beak bati bintzak kantxan kolokazioa eta kosta egitzea joan askotan jokalditan behandua bitzeuen eta behandua bitze bali maiz gaizki iriste aiz
Eta egunea kantxan hobeto kolokauta eta gauze hobeto egiten da dauken indarra eta golpei zea gehiago bateatzen, etekin gehiago bateatzen. Eta hortxe dituk, eta hemen bultzatzen aideak iruko batik bat. Atzelari ere jokun sartzen eta lan asko egiten eta guain di kontuz. Atzo Asperen jaialdi handia izan zen Azpeitiko Izarraiz pilotalekuan. Jendearen erantzuna ere alakoxea eta gaur berriz Asegartzek antolatu du jaialdi bikaina. Jendeak ez du atzoko erantzunik eman, baina beste sake bat. jaialdi bikaina bai, une honetan partida nagusia jokatzen ari dira. Aimar Olaizola eta Kepa Peñagarikano Bengoetxea 6. eta Beginoren aurka. Eta Iñaki Elortza adiskideak bidali digu lehenbiziko partidak izan duen emaitza. Leitzak eta Raik 22, Saralegik eta Oteitzak 18. Atzera eraman Eulatek. Ongi moztua, oso ongi moztua. Eta hortxe dira, Eulatek alerik ez du galdu oraintxe arte, eta gero berriz horre pilota on bat galdu du, eta urrengo sake eraman gabe utzi, eta orain berriz hirujo gehiago asmatzen ari da, eta 5 eta utxeko partzial honekin, partida berdintzeko tantu bakarrera. Partidu guztira, asmoatu diko hain demu gutxin, hirujo. Baina partidu guztin bultzatzen da lan asko ikena iuen, Hemen atzea jotzeko beheko posturekin egarki, hori gotan zehatu dik, Hor beheti moztu ibintartea eta Eulate urruti zegoan. Eraman Eulatek. Luze jodik eta ez zio gantzeman hor oingotan pelot horri. Eta uste baino gehiago irikidik. Gorputzetik urrundu egin zaio Sebastiani. Eta ukitu egin du, baina hori justu. Beno, jaun Andreo, gora bera handiko partida doakigu. 6 eta 1 irabazten izan dira. Urdinak, Zazpina, gero 15 eta 8 aurretik. González eta Eulate, eta orain Zazpina, bigarren aldiz, ados jaun Andreo, gados. Eta irujok, denbora gutxian, tanto mordoska egin du. Dagoeneko 10 ditu eginak, González pasatu egin du. Eta datuak hobeak ditu. Orain berriz Gonzálezek sake horri ez dio behar bezala erantzun. 18 eta 17 aspaldiko partez Urdinak aurretik. Ongi Eulate. Solaskurainek golea barrura igarri egin dio irujok. Txokora Ormabikoa Gonzálezek, Ormabikoa irujok ere. Eraman olabait Sebastianek, Txokora ederki. Partidu guztien izan ezun inspirazioa, tanto bukatzeko garaien oantxe. Lana indik eta lanen zehitxudik. Eta oain gainea lana bakarrik ez. Errez bukatzen nahi deko, oso ondo bukatzen,
Hor pelota ia bilatu indikia, Gonzalezek eta hor, goxo, edarki bukatu dit. Egoera zailean lan egin behar izan duen bolada luzean ere lana gotik egin du. Eta gero orain inspirazioa lagunduen bolada honetan. Bera ari da. Berak ekarri du buelta. Eta bera ari da partida erabakitzen. Eta jarrera honekin hiru joke bere jokoari askoz etekin handiago atera diezaioke eta lehen izan zena baino oraindik ere handiagoa izan liteke. Nahi hola gustatzen da jokatzen ikustea Irujo. Hor aldin behin eta gaur askotan eta bostea eta hortik mina handi ditu baitu. Bi hiru pelota segidan jokatzen baitu agintzea pasatzek eta aukera beha sortzen dizki, aukera ona gainea. Ez, aukera txarretan askotan arriskatzen bezala eta jokatzen bezala. Hor botea ateaz, mineinez, minikeragarri egiten dik. Eta beha aukerak sortu duz. Lan serioa inez. Atzo segulako tanto pila egin zuen eta gaur ere dagoeneko hor luzaroan ibili da lau edo bost egin egindakorekin. Ama bost eta behatzi zikoaztela bost tanto zeuzkan inek. Eta orain berriz, sakez lau, dejadaz bi, airez bost, moztuta bat, amabi denera. Sake erdira, Eulatek eraman, atzera Irujo. Beste sake bat, hau gaiztoagoa, primeran Eusedio horri ere Eulatek. Beste bat, amarretik, oso ongi pello. Ormabikoa, harrapatu eta deja da, Jaso Gonzalezek, eta bera jo du. Ies egiten hasi denean, pilotak bera jo du, antxe zen laskurain, ongi joana zen. Txokoa betetzera, txokoa zaintzera, eta bai, opoan jo du. Horrentxe ikusiko dugu, hemen Ormabikoa. Irujok Ñakua. Biurri, Gonzalezek bere burua lurrera bota, eta gero hor zutitu eta abiatu denean, ez, opoan ez da izan, ez? Hankapuntekin. Azkenean hor, zapatilla muturra egin jo du, horrentxe ikusiko dugu. Hogei eta amazazpi aurretik Irujo eta laskurain. Eta Gonzalezek aukera ezin hobea izan du, baina kanpora. Lehen hau ibili da inspirazioz askoz ere jantziago. Eta eskuinez zabalean deja da Politak eta egin ditu, baina orain aspaldian bat ere asmatu gabe dago. Eta askoz datu hobeak izango ditu Irujok. Eraman laskurainek. Hasieratik deseroso antxean, baina eutxi egin dio, eta aspaldian ez du bat ere galdu. Ez da bile, berak nahi bezain fresko, baina behintzat aspaldian ez du pilotari galdu. Eta jakina, erreakzioa Juanek ekarri baldin badu ere, atzelariak ez galtzea, ezinbestekoa da. Buelta gerta dadin. Eulate, ongi luzatuz. Irujo sartu da boleaz. Ormabikoa ederra. Dotore bukatu di partidu. Amazazpi eta amaika. Eta amaikati zuzenen oitabira jundek. Ojunditu.
Eta erakustaldi latza eginez, Bai, hor erakustaldi handi. Urdu arte bikote bikaini osatu die, Gonzalezek eta Alzeak, Eulatek eta gehiago izan ditu gainea. Batik bade Eulatek gehiago jogatulako, Laskurain baino errezago ibilialako, pelota asko kendu jolako, baino gaur lan asko indik, irukok, urdu arte partiu erdiatek gehiago asmatua, baino hor botea, bosko adroa, ateaz, eta hor bi hiru pelotaka segidon joz, aukera behar sortuz, partidu sartuek, eta gainea atzeleen bukaera brillu ikeragarrikoa izan dik zeak iruko. Lan bikain indik, lan aparta indik. Eta harrapatu behar dugu, Juan. Gaur, oraindik ere lan asko geratzen zaie pilotariei, autografo zale asko dago hemen, autografo biltzaile eiztari asko, baina harrapatu behar dugu, Juan. Juan, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, 2 partidos y 2 exhibiciones ayer y hoy. Bueno, tampoco es para tanto, ¿no? Unos días juegas bien, otros días juegas mal, esto va por rachas y mira, ahora me ha pillado la temporada buena y que dure, ¿no? Todo el verano. Bueno, ayer cuajaste un partido enorme con Pascual, acertaste muchísimo y hoy has tenido que trabajar mucho en condiciones difíciles prácticamente durante todo el encuentro y al final también has tenido unos datos impresionantes. Bueno, como te he dicho, cuando estás bien hay que aprovechar y sales a la cancha con la misma actitud que cuando no tienes la suerte, ¿no? Y ahora está la suerte y otras veces, pues, por una cosa o por otra, pues van debajo de la chapa o a la contracancha y no hay que desesperarse, ¿no? Cuando hay que esperar a que lleguen las épocas buenas. Sin embargo, nos ha parecido que estás trabajando más a bote. Bueno, a mí cada día me volvéis locos unos y otros, ¿no? Según lo que oyes en la calle, ¿no? Pero bueno, yo tengo mi forma de jugar y si unos días juego a bote más que otros, pues será por las circunstancias del partido, no pues porque venga con esa táctica al frontón. Bueno, ahora estás jugando muchísimos partidos y el viernes que viene daremos uno que es un poco diferente a todos los demás. Un mano a mano interesantísimo, que hace tiempo que nos vemos jugar mano a mano a Aimar y a ti, en Vitoria. Sí, el viernes que viene, pues en agosto no es la mejor época para jugar mano a mano, pero bueno, los dos queremos hacerlo bien, uno le quiere ganar al otro, que ojalá pues hagamos un buen partido y la gente que vaya al frontón pues que disfrute, ¿no? Los dos vamos a dar todo en la cancha y bueno, seguro que la rivalidad de la cancha pues va a ser tremenda, ¿no? ¿Las manos? Las manos bien, ¿no? Todavía tenía un problemilla a la derecha, pero con el taco estoy salvando bien y en vez de empeorar, pues se me está curando la mano, ¿no? Y eso pues es bueno. Eskerrik asko. Vale, sube. Bueno, erotu egin behar omen diegu, Josean, denon artean. Kalean entzuten dituenak, telebistaz entzuten dituenak. Ez, baina bai, partiu asko izan dizkipe oso presaka jogatutunak eta B numeroko txarrak izan dienak. Indako kezioal, baina galdutako kasko. Bai, eta gaur ere profesional handi bat izatek eta honek kantxan nik uste serio jogatu duela eta gaur jogatu bezala nahi askoz gehiago gustatzatak iruko beste egun batzutan baino. Eta gero arrisko handi gatuta, emaitzek ere hori esaten dite, gaur ere partida zail zeukana, lanaren poderioz eutsi eta gero azkenean erabakidik eta beste horremeste gertatu zuen jarrera aldaketa baten ondorioz irabazizian Otxandioko partida ere eta hortik lan egiteko ahalmena baitauka gainera, hor lautik eta bostetik bote sartzen denean ere eman egiten dio eta leku egiten du honek eta gero bukatzen asmatuz gero gaur asmatu duen bezala eta atzo azpeitian